Elizaren erakunde ezberdinek txalotu egin dute gure artean bizi den migratzaileen ezohiko erregularizazio prozesua martxan jartzea. Euren lanari eskerra eta naiz eta egoera irregularrean egon, gure gizartearen garapena laguntzen denbora daramate. Eusko Jaurlaritzak gida bat prestatu du ezohiko erregularizazioa zer den, zer baldintza bete behar diren eta prozedura nolakoa den azalduz. Norintza zara izan zen joan den astelehenean egin zen bizitza konsagratuaren munduko jardunaldiaren leloa. Jardunaldiak gogorarazi zuen persona bakoitza misiorako bokazio bat dela. Norintza zara galderak bokazio ororen funtsezko galderan sakontzen du. Maitasuna eta besteenganako zerbitzua dira galdera horren erantzunak. Otsailean sartu ala, Elizak egun bereziak ospatu ditu aste honetan zehar, hau da Kandelario, San Blas, Santa Ageda Bezpera eta Egukundeko San Martin. Baina ezagutzen alditugu, baldugu ohitura bakoitzaren xehetasuna, sakondu ezagun, sartu Elizbarrutuko web orriko albistearen estekan eta egun horietako bakoitzaren informazio zehatza topatuko duzu.